Nik uste dela pixkat, ahotsa ematia situazio honeiz, esantzun bezala, igual Euskal Herrian bai gaude, bai ga pixkat konstientego kausa honei buruz, bino ez da hitz egiten ez da. Gaztien artean behintzat ez da hitz egiten. Nik horratikan, tal Guatanen bai saiatzen ga, jende gazte berria etortzia bidai ontara gero area jun ta hitz egin ahal izateko, behaieke bai, igual, ni adiz lehen gortian etorri nintzenean, banekin zeintzen kontekstua, konfliktua, bino, honea etorri arte, etzu lertzen. Etzu lertzen. Orduan ez dakit, nahi supera berazgarria iruditzen hau, jendia horako gauzetan animatzea, eta ezin bazu etzu nahi handikan, hautsa eman situazionei. Jendiak jakitea, zer den. Azken finean, iten duen guztia eskertzen dutela, talaguntza hemen berdela, zeziela egoera hobenetan bizi, eta iten dugun horrekin oso eskertuak egoten dila, eta asko eskertzen digutela guri.